hiru gonbidatu, hiru arlo landuko ditugu, lehenik xamarritza emanen diot, eguneroko bizian, gizartean eta hola, esplikatuko ditu ze hageman izan diren, mendiaren alde batean eta bestean. Enez gehiago gustatuko, ziko dizutitza zuri, eta gero bukaeran galderak eta baldin badira eta maingurua irikia izanen da. Bai, atxaldean, mil esker etorririk, mil esker gonbidapenagatik, eta funtsean eneko kiratzi ziararik ez, errenez zer funtsa zen, zer zen historia komentatu niona zen. Nik ez du landu gai hau bizitu dugu, funtsean Garralda Aezkoa ibarra da, mapatxo bat ekarri dut zen, nik ustea ez, kaixo. Aezkoa dela ez ezagun den ibar bat. Otsagabia mundu guztian ezagutzen du, Saraitzu, Arronkari, nola sez, gazta dela eta bertze dela, eta Gaiarre dela, oraindik mantentzen dute bizi, Kaiesek mantentzen dute bizi fama hori eman nahia, eta ezkerretik Done Jakorako bidea, beraz gu gaude hor atzenduta, aztuta guziz. Eta hori Orbaiztako dagoela bere garaian Benitok fama pixka bat eman zegoen. Bi hitzetan, 9 herri dire, Aezkoa garaziko auzo da, zigarri importantea izan dena bere historian, eta Euskal Herriko herririk altuenak bertan daude, herririk gorenak bertan daude, 1000 metro dituen bakarra, Agurregaina da, bagizu beti eguraldi mapan agertzen den Agurregaina, eta Erremendia da, ez da herri bat, da patatak egiten zentori bat, badago bete ipatzen dute, ez? Eta horrek baldintzatu du bertako bizitza. Laboraritza, nekazaritza izigarri pobrea da, beti izan da pobrea, eta batez ere artzain mundua da. Orduan, pobre izateak badu, gizun bezala, akats handia. Bilatu behar dela nun bizi, eta nola bizi, eta nundik atera bizitza. Artzaingoa gehiengoa izanik, edo funtseskoena, importanteena, eta horrek ekartzen digu lehen lotura garazirekin. Badago fazeria deitzen den akordio bat garazirekin, dakigunez geroztik, azken 5 mende hauetan etengabe berritzen dena. Alegia, garaziko kabalak, garaziko ganadoak eta Aezkoakoak elkarrekin egoten dire goiko bortuetan uda partean. Apirila maiatzan hasirik larrazken bitartean horre egoten dira elkarrekin. Eta badago lotura bat hor, badago fazeria bat. Alegia, elkarrekin egoteko, eta hori berritu da aspaldidanik. Bestaldetik ere, mundu guztiak pentsatzen du Aezkoa, Nafarroan, hartzaiek negua pasatzera, eramaten dituztela, Bardeetara. Hori Aezkoan justo da erdibana. Agurregaina eta Agurrepeak eta Bardeetara eramaten zituzten ardiak, baina Orbaizta, Garralda, Orbara, beti eraman dira Baxenafarrora. Ez bakarri Baxenafarrora, baita Lapurdira ere, eta baita ere Xubero aldera ere. Oraindik Igashildako herriko hartzai batek kontatzen zian buruz nola zekien Baionaraino joaten herri-herri denak aipatuz buruz. Nola egizu, hemendik auritzetik Urepeletik Banka Baigorri, bide guztia bazekien egiten ustaritza bitartean. Egina baitzuen urtetan ardiak eramaten. Alegia, Aezkoako ardi saldo handiak oten ziren iparraldean negua pasatzerakoa. Horrek ekartzen zuen harremanekin, biztan da. Transhumantzia txiki hori hola bizitu izan da, eta harrigarriago dena, duela guti ikusi genuen, Aezkoak bazuen ere fazeria bat, bazuen hitzarmen bat Zuberoarekin. Biztana hau ez zaigu hain begibistakoa egiten, zen Aezkoak egun bederen ez du mugatzen Zuberoarekin.
baina bada hori 16. mendean sinatu zuten akordio bat, galtzen zirelarik eta kabalak, zer nolako prozedura egin behar zuten, batzuk eta bertzen. Oso bitxia dena, ze testuan aipatzen da, garai hartan 16. mendean, 1596an, Nafarro konkistatu berritan, Aezkoak sinatu zuen Zuberoarekin akordio bat, merkataritza libre izateko bien artean. Europa aintzinatu zen, desente, eta espainolak ere espabilatu ziren, zen birreiak debekatu zuen puntu hori tratatuan. Erranez, ez zutela eskubiderik, olakorik firmatzeko. Irakurriko dizuet, erderaz, Zuberoa, frantsesez sul da, baina espainolez sola. Askotan ez da ezagutzen gai hori. El Valle de Sola, aipatzen delarik, Zuberoa da. Eta akordeo, sinatu zuten akordeoan esaten zuen, que el comercio les será libre a las dichas tierras de Sola y Aezkoa, a los habitantes de dichos lugares, cuyo artículo ha sido desechado por no tener el poder ni permiso de los dichos señores teniente general y virrey. Alegia, konkistatu berria zen, Aezkoak zuen sobera jakin oraindik egoera firmatu zuten independiente balira bezala Zuberoarekin akordio bat. Hori bertan bera gelditu zen. Idea bat ematen du nola bizi zen. Ez bakarrik hori, zen aipatu dugun bezala, fazeriaz gain, jendea pobre zen. Eta jendea bai mutilak, bai neskak, bai gizonak, bai emakumeak, Garazi aldera, Baigorri aldera, Banka aldera joaten ziren lan bila. Gure amatxi zenak, Amona zena gaztetan neskatoa zelarik, 15-16 urtetan, neska kuadriak biltzen ziren, eta kontatzen ziren nola Banka aldean egona zen segan. Joaten ziren taiarekin, taia ditzen duzuen? Belarra mozteko sega. Segarekin joaten ziren neskato taldeak herri-serri lana eskintzen eta hartu egiten zituzten. Baxenaforro guztian, aetzak ezaguna dire, irriak ere egiten zituzten, ez gaitezen engaina, pobre hoiei buruz, jende pobre baitzen, eta joaten ziren Baxenaforroa lan eske. Gizonek, mutilek, lan gogorrenak egiten zituzten lau sosetan, eta Noel Elorgak, bidarraitarrak, komentatzen zian, bere herrian Aezkoako biztanlea aetza da. Aetza izena du. Eta aetzak zela, bai, hegoaldetik zetozen langile gaixo horiek, alde batetik, baina bertzetik, erabiltzen zutela hitz hori zernai tipo arraro izendatzeko. Eta behin duela ez urte haunitz, hippie batzuk, agertu zirela bidarraien, eta tabernarran zuten, aetxak. Jakinki Aezkoakoak ez zirela. Alegia, erabiltzen dutela hitz hori ere, errateko jende bitxi, arrunta, hola, bai. Eta hori, euskaldunak zirela, biztan da. Ez bakarrik hortan, Jean Barbierrek ipuina bat idatzia du horrenez, heldu zirela hitz batzuk Donianera, eta Donianek errentzen, argi batek errentzen, egin behar duzu da mendixka hori hortan belarra moztu. Mendixka hori zelarik gaztelua, Donianeko gaztelua, eta garai hartan eremu militarra zen. Aetzak hasi ziren belarra mozten, Garazi guztia irriz, pensazazu zer egiten diren, eta segidan agertu ziren jandarmak eta preso altxatu. Ipuina da, biztan da. Behar ba, egia ere, behar ba. Irreiteko historia badire bi aldetakoak. Baina funtsean, harremana izugarri importanteak izan dire, eta ekonomikoki Garaziko merkatua Iruñekoa baina importanteago zen Aezkoaren dako, hurbilago zen, dudik eta gabe, harremana handiago zen, astelenetan baita merkatua Donianen, astelene oro gerra ondoren ere joaten zen Aezkoatik autobusa Donibane Garazira, egunez. Eta gaua ibiltzen ziren biztanda bertze lan batzuk egiten, gaueko lanak, bai?
kontrabanda. Eta hor badago anekdota bat, enekori komentatu diot. Enekori komentatu, funtseskoa zena, bizten da, kontrabanda Aezkoako ekonomian. Eta badago historio bat ere, Salvadorrek kantatzen du bere bersotan urepeldarra bera, nola amatzi zuen Auzperrikoa. Salvadorren izeba bat Garraldara esposatua zen, ezkonduta zegoen Garraldan. Eta haren semeak, hila da, gizon nagusia zen hila da, bigarren deitura aire duena, Salvadorrek bezala, kontatzen zian nola behin arrazakoten, ezu joan behar duzu alako tokira, gauaz, agertuko zaizu, Sorogain inguru hortan, agertuko da gizon bat eta ekarriko dizu pakete bat, hori lehenbailen eraman behar duzu auritzeraz, zain daude, eta gizona joan zen, gauaz, hor Sorogain inguru hortan, Urepel aldera, eta fifi, eta sonidoak egin, han agertuko zen norbait, pakete bat eramanez. Eta agertu zen izan zen Salvador bera, bere leguso zela, iaiz, eta iaiz, zato etxera guazen afaltzera, ezin dut, eman behar dut pakete hau. Beraz, Salvador ere ibila da lan horietan, eta hori bersotan ez dut uste kantatu duenik. Bai? Ez du asko kantatu. Ez. Lehengusu propioa kusina bazuen Garraldan. Familia harremanak ere izierri importantak ziren. Kasik etxe guztietan ezagutu dugu bertzealdean familia duen norbait. Gure ere deiturak, Xamarreneko deitura jatorrizko Eliza Garaia da, eta nik uste hori Baxenafarrotik gina dela, etorria dela, kasi segur. Gaueko lanaz, aipatu duguna, garraioak ere duela gutxi ikusi nuen, gero erraten dugu, komentatzen dugu altzinatua garela, eta gero eta hobeki gaudela, eta komunikabideak hobea direla. Erori zen eskoetan, 1920 mendeko hamarkadako Nafarroko gida bat, eta bertan aipatzen zituen garraio guziak guti batzuk baitziren garai hartan, bai autobusak, bai trena, nolakoak ziren, nun zeuden eta nola balio zuten. Eta harriturik ikusi nuen, Agoitz Doniane Garazi egunero autobusa bat zegoela, joan gina. Gaur egun ez dagoena. Gaur egun, uste dut azken honetan jarri dutela Santiago bidea dela eta Donejako erako bidea dela jarri dutela Iruña Doniane udan uste dut, baina peregrinengatik, beilariengatik. Baina jadanik 20. hamarkadan kasik duela 100 urte, egunero bat zegoen autobusa Agoitz Doniane Garazi. Izugarria da, gaur egun ez dagoena. Eta lotzen zuen, autobusak lotzen zuen Agoitzen trenarekin. Orduan, trena bat zen, desagertu den bertze tren bat, Irati trena, Agoitz Iruña egiten zuena. Beraz, duela 100 urte, bazen joan gina Iruña Donebane Garazien artean, gaur egun ez dagoena. Salbu udan eta beilariak, direla kaso, eta bat. Horrek erakusten du, zenbaitetan, altzinatu baino gibelatu egin garela, atzeratu egin garela. Gaur egungo mende honetan gaudelarik ere. Aipatu duguna, historiak izugarria dire, oraindik biltzen dira, zarrek esaten ziguten. Guretako Iruña etzen, Donian ezen. Donian ezen merkaturik eta lana aurkitzeko tokirik hurbilena. Oinez joaten alda, egina dugu, bide hori ere, gaztetan, errango hau errepikatuko dugu, baina beharra izanik ez dugu zuen errepikatu. Bai? Eta gero funtsean Euskara da. Euskaran alorretik begiratzeko, sobera ez luzatzeko ere, Luis Lucien Bonapartek, mapa famatua egin zuelarik, euskalkien mapa egin zuelarik, Aezkoak kokatu zuen Baigorriko Euskararen barnean. Eta oker zegoen, zen azken honetan egin diren ikerketan, haien artean adiskide batek egina, Iñaki Camino hizkuntzalariak egin zuen tesi doktorala Aezkoko Euskarari buruz. Eta atera du ez, hegoaldeko Nafarra da, alegia Tafaiatik hasita zabaltzen zen euskalkia, baina baditu ezaugarri batzuk, Baxenafarroko ezaugarri ugari ere baditu. Alegia, nolabait kokatzen dute euskara zubi bat bezala. Alegia, Baxenafarroa eta Goi Nafarroen arteko zubi euskara bat.
Eta logiko den bezala, harremanak kontutan hartuz, eta kokapen geografikoa kontutan hartuz. Hala behar zuen, eta hala da. Eta kasik errenen nuke, ni adinagatik, frankismoko aurra naiz Asia eta Esia, eta gu, alegia, bi hitzetan ez sobera luzatzeko, errateko. 15 urtetan, 16 urtekin, hasi ginen ohartzen, baskoak ginela, lehenengo gauza. Bigarrena, hasi ginen deskubritzen gure herrian euskara egiten zela, guk espaigenekien. Eta nahi adibidez, etxetik kanpo errantziaten, zure amatxik daki euskaraz. Nahi, kontatu behar duzu amatxik dakien euskaraz abez. Eta bai, bazekien euskaraz. Izan zen halako barka zer da hau. Eta batean, hasi ginen ikasten, adin batetik goitik zegoen jendeak, bazikiela euskaraz, ez bai genien sekulan aitu. Eta hasi ginen larik pixka bat berreskuratu nahian gure hizkuntza eta zarrekin etengabe solasean, hau zer da, zer gertatu da hemen, hau zehati denola, uhartu ginen, euskara txikitzen zutenek, batez ere zirela garazirekin lotura zutenak, logikoki. Frankismoak egindako lan guztia euskararen kontra, bazuen harri bat sekulan muitu ez duena. Ze gure zahar guztiek hartzen zuten. Euskara zendako, frantsekin elekatzeko. Frantsekin hitz egiteko. Frantsak biztan da. Frantsa erabiltzen zuten, Xenaforran espainolak erabiltzen duten bezala, biztan da. Xarrek hartu zuen. Euskarak erraten digute ez duela deustako balio ez, balio du. Garazin behar duzu. Merkatuan behar da. Hantxe egiten zituzten gero, azken urteetan erabilizen ardiak bertan eramateko sistema erabilizena izan zen, merkatuan egiten zituzten tratuak bertako baserritarrekin, eta bertako baserritarrek, bertako artzainek, zaintzen zituzten aezkoako hartaldeak neuan. Tratu baten bitartez. Sortzen diren arkumeak zuetako dire, lauetarik 3 eta holako. Adibidez, xar batek kontatzen zean, bagizu, irri egiten zean, bagizu, guk azken urteetan, gure ardiak beti garraldan daude. Beti garraldan daude, ez da egia hori. Neguan uzten dituzu eleta aldean eta badakit. Bai, baina hango eletako hartzainak garraldan deitzen den mendian atxikitzen ditu. Bada. Bada garralda izeneko mendi batak. Gure herrikoa gertatzen diriz. Funtsean, beti garraldan daude herriak. Ilusio egiten badizu, ez dago baizki. Ez? Eta hau ez da laburbilduz, ez da historia bat. Euskara atxikitzeko aezkoan izan den azken motiboa, azken zergatia izan da, garazirekin, baigorrikin izugarrizko harreman handiak zeudela. Nik uste hori adibidez, horrek bereizten dituela aezkoa eta Zaraitzu. Zaraitzuk Xuberoarekin izan dituen harremana handiak, baina ez hain sakona gene ustetan. Eta hor, lehenago galdu zen euskara, ez? Eta bi, funtsean, eta borobilduz, aezkoak garazikin izan duen harremana, handiago izan da, Zaraitzukin izan duena baino. Alegia, ezker eskuin harremana zailagoa da, hain zuzen, etsaigo tradizional bat atxikitzen dugu Saitzuarrekin, eta hor ere historiak eta ipuinak badire, eta beti erranez, Saitzuarrak kasu ez dire fidetzekoak. Aldiz, Garastarrekin segulan ez dugu lakorik gaitu. Bagizue. Baina, bitxia da somatzea eta uhartzea, hori, ez, alegia, harremana sendoago izan dela garazirekin, Zaraitzukin baino. Eta hortan, euskararena bukatzeko, irakurri duzuet, fazeria dela eta ez dela, biztan da, garaziko kargudunek harremana zituzten eta dituzte,
aezkoakoekin, aetzekin. Eta duelan urte, gure artxibategian agertu da, aezkoako artxibategian agertu da, karta bat, hori, fazeria kontu, zen arazo bat, kabalekin, eta Donazarreko Leon Kurutxet izeneko, nik uste idazkariak, idatzi zion aezkoako alkateari erranez, eta esten da hola, Enea dizkide jauna, eskuaraz izkiatzen dauzu, zeren espaitakin maluroski espainolik, eta zeren zuk ere espaitakizu naski frantsesik. Iduri zaut klarki izkiatuz, elgar konprenituko dugula eskuaraz. Biztan da. Gero ere, beste historio bat, gerrak izan dire, aezkoak eta garazik, baina nik uste bereziki aezkoak pairatu dituela gerrak Espainia eta Frantzian artean. Etengabe erdian ginelakoz. Eta 19. mendean izan zen irri bat etengabekoa. Lau gerra, bi karlistada, bi Frantzia Espainian artean, eta hor errezituzten herriak guztiak frantses armadak. Baina, 1786an, konbentzio gerra, iraultza gerra ondoren, frantses tropek errezituzten gure herri guztiak, lapurtu zituzten guztiak, eta ondoren, apezek idatzi zituzten ze kalteak pairatua zituzten herriek. Eta Ariako apezak idatzi zuen, erdaraz, idatzi zuen zer lapurtu zioten. Me han dejado en calzones, llevándome mi caballo y en mis 2 cabriolés, me han robado más que la caridad de compasión verme indecente. Baina bukaeran esaten du, no nos han maltratado, bendito sea Dios, con golpes, ni otros atropellamientos propios de guerra, porque de necesidad nos hemos conocido los navarros de la Alta y Baja Navarra, católicos y apostólicos romanos. Alegia, frantses tropan, baxenafarrak zeuden, eta, bueno, izan zen alako, ez gara sobera, herria erre dugu, baina ez gara gehiagoz dugu egingo. Beraz, makur barnean zerbait bazen hor. Zerbait bazen hor. Hau guztia historia da. Nik uste gero hortaz hitz egingo dugu, ze funtsean muga kendu omen duten oraingoan sekulan baino gutiago dire harreman guztiak. Sistemak badaki mugak noiz kendu behar ez direlarik. Gainerakotan, tinko eta indartsu zeudelarik, harremanak sekulan baino indartsuago ziren eta hurbilagoak. Orain pixka bat atzenduta dugu dira. Bai, bere partez. Mila esker xamar, uste dut biziki interesgarria izan dela eta interesgarria ere honatu ekartzea anitze aipatzen dugu iparraldea, horakotan iparraldea iruditu iparraldea dela antziaren eskualdea, euskaldekien, ikusten dugu, badira eskualde batzuk oraindik antziagoak direnak, aezkoa bezala, eta janezak ere, Arabako hainbat leku ere antziak ditugula, ez? Aezkoaz, ohar bat erikitzen utzi, baina hori urte pare bat, ikerketa txiki bat egin nuen Pirinio aldetako euskarazko komunikabide buruz, zeintzen haien egoera, eta bereziki prest izanen urte ziren, elkarrekin webgune komun bat edo sortzeko. Eta irati-irratian ere egon nintzen, irati-irratian bi gazte dira orain, kudeatzen dutenak, ezak segitzen duten, dura bi urte hasteko motivatuak eta erritiki-tikia, baina ikusi nuenan indar bat, eta gazte haiek bai bazutela borondatea, mendiz bestaldekoekin, urepelekoekin, besteak beste, harremanak egiteko eta sortu zuten sorogaineko bestak eta hola. Baina bai, beste komunikabideetako ordezkariekin mintzatzean, izan Baztangoak edo Baxenafarrokoak edo Siberokoak, ikusten zen sekulako erresistentzia elkar lan horretarako. Bai, edeja litzateke, baina ezin da, komplikatua da, eta iratikoak ziren beroenak bestekin lan egiteko. Eta ikusten dut, aezkoa bai ezagutzeko leku edeja dela. Anitzek ezagutzen duzu, gomendatzen dudan lekua. Horai, Erik, nahi hauzu galdera batzukin, ekonomia zaretuko gira, eta hasteko nik, Erik, galdera orokor bat egiteko.
ze hageman dagoen, atzo aipatu genuen pixka bat ekonomia, baina gaur sakonduko dugu pixka, ze hageman dago iparraldeko eta hegoaldeko enpresen artean, bai merkatu aldetik eta bai langileen mugimenduen aldetik. Orduan, lehenik nahi nuke alere, ohore bat dela netako hemen izaitea. Nien izola izlari, ez dakit, ohitura handikoa, eta ez eta ere espezialista gazauetan. Gauza da nik muga zeharkatzen dut lan egiteko, esplikatzeko guk badugu maulen enpresa bat, nian langile naiz, eta badugu bulego bat ordizian, batzuk ezautzeutan. Eta orduan aukera dut pixkat bialdeak ezautzeko, egia erran enpresa txipi baten ikuspegitik. Orduan ez dakiten ikusmoldea biziki objektiboa izanen denez, baina nire ikuspegia emanen dut. Orduan, harremanak zertan diren. Ekonomia aipatzen delaik zaila da bakarrik hitz egitea batzen gaituenaz, eta beresten gaituzten gauzak oainik aniz dira. Halere, harremanak badira, nik enen otetan idatzi nuen kontrabandoa izan denetik izan dira harremanak, eta entzun dut lehenago ere baziela harremanak. Baina, oai gehiena kontrabandoa ustut bukatu dela, drogarekin mala pixkatu hainik, baina bestela kontrabandorik ez da. Harremanak direnak, iruditzen zait, ez direla anitz, harremanak guti dira, eta ene ustez, ohargarri dena ere ez direla bat ere harreman simetrikoak. Orduan, laburbiltzeko, ustoten iparraldeko enpresa batzuek bautela ohitura gauza batzuk erosteko Gipuzkoan, baztekit mekanizatuak eta holako gauzak. Alderantziz, hori ez dute gehiegi ikusten. Garai batean uste dut izan zela enpresa batzu, ez dakit Alemaniatik ikartzeko pieza berezi batzu, ez dut uste Gipuzkoako enpresek iparraldekoen beharri dutenik Alemaniara joteko. Hori ez da gehiago. Eta gero, nik ezautze ditut ere batzu iparraldekoak, bereziki Gipuzkoan lan egite dutenak. Gazte euskaldu batentzat beti bada aukera interesgarri bat Gipuzkoako enpresetan lan egiteko. Baina ez dut uste kopurutan hori kopuru biziki handiak direnik. Gero bestaldera izan diren esperientziak, nahi dut hegoaldetik iparraldera, izanen da darba gauza gehiago, baina nik ezautzen dudana da 6 enpresa izan zela, SEI, gora bera batzukin, baina uste dut oraindik bautela hori zen NSS-eko adar bat, bai honan zena, gero izan zen lanpostu galera handia, baina oraindik ere baute zerbaitan. Eta beste adibide bat emateko ere, Laudioko enpresa bat bada, GES deitzen dena, eta haiek ere inbertsio bat inzuten Amikuzen, Dona Palego inguruan. Han ez dakitzen balangile, berrogei bat, bai, irutan hogei. Nik adibide horiek ditut ezautzen, pixkat handiak, eta hortik kanpo industria mailan ez da ene ustez harreman handirik. Gero pixkat ateatuz industriatik, eman zuen irakasleak badia, askan eta bai irakasle anitz Gipuzkoatik bereziki, baina horoxe. Eta ezagutzen duzu, aipatu dituzu sei eta hori, bertze elkarkidetza, ez behar bada enpresa batzuk beren egoitza badutenak Lapurren edo Baxenafarroan, baina enpresen arteko hitzarmen edo elkarlanerako ohiturarik edo, bada? Nik ez dut olako esperientzia hondirik ezautzen, ez dut dena ezautzen, ni unik ere, baina ez dut hori gehiagi ezautzen. Uste dut harremanak badiela, baina puntualak dira, eta harren bezala asimetrikoa, egiazko elkarlanik eta ez dut gehiagi ikusi. Behar bada bakarrik aipatu behar da, ikastetxe batzu saiatzen diela sortzen harreman batzuk, adibidez, bakit Ordiziako eskolak Azparneekin iten duela, haute harreman bat, hori gero aipatuko dut ere hori horrek funtzionatzeko hizkuntza ere oraindik muga handia da, gero aipatuko dut hizkuntzen gauza. Eta gero behar bada harreman komertzialetan ere behar da aipatu, ez dakit guk ditugun datuen arabera, hemengo lan kostua 15% bat edo merkeago da, antzeko postuentzat,
Eta behar bada horrek ere gauza batzutan baldintzatzen ditu harreman horiek, ez dakit. Eta administrazioak ematen ditu laguntza batzuk edo trabak ematen ditu harremanak handitzeko? Horri erantzun nahi doren, baina beste zerbait idatzia. Beste alde bat bada ere, ene ustez mugatzen dituena harremanak, da Gipuzkoan enpresak oroar iparraldean baino handiago dira, eta erabaki guneak lekuan dituzte, gehienek, dendenek ez, baina gehienek. Aldiz, iparraldean, enpresak da dira pixkatola, enpresa pixkat potoloak, baina gehienek erabaki guneak Frantzian dituzte, erran dugu, ez badira hola enpresa txikiak. Orduan horrek ere nik uste zailtzen du egiazko, ez dakit, elkarlan bat edo hitzarmen edo holako. Gero, aipatu dut... Administrazioaren... Administrazioak ezartzen dituen trabak. Nik uste dut, zuk aipatu zu ez dela mugak entzen dituztela, ez dakit konplotik baden hortan, baina nik uste dut ez dela bat ere trabarik oin administratiboki. Izatekotz erranezake alderantziz dela. Hoain ikuste administrazioak saiatzen dira, bada hitzarmen bat, Gipuzkoako komertzio ganbara eta iparraldekoaren artean, bultzatzeko enpresak harremanen izatera. Anitza aipatzen da eta nik uste gutxi mugitzen dela, nik uste dut ez dela bat ere trabarik. Bakarrik, mundu tradizionalean zen ikusten da. Berdin du. Hatik traba balima da nunbait, eta hori administrazio badu zer ikusian ikuste da hizkuntza. Guk ikusten duguna da harremanak handitzeko dugun muga da hizkuntza. Iparraldean oroar gutxi egiten da euskaraz. Gure belaunaldien gutxiena berra da. Oain berriz gazte batzuk, gazte gehiago bada ikasten duena, baina gure belaunaldian gutxik eta eskolan are gutxiago. Horrek konplikatzen du hona etortzea, argi eta garbi. Gainera, hemen ibiltzeko espainola jakin behar da, baina nik uste frantsesa dakien batek errazago ikasiko du espainola euskara baino, maleruski. Eta alderantziz, hemen goain gaztek badakite euskaraz, gehienek, baina frantsesez ez dakite bate. Eta badakizue zuek ere, iparraldean ibiltzeko, ezpada herri urratzen eta maskaradetan, hobe duzue frantsesa mintzatzea. Eta lan munduan biztan da are gehiago. Orduan ikuste, administrazioan aldetik, traba hondirik ez, baina hizkuntzan bada arazo handia. Eta gero globalizazioa, euroa eta gai horiek senditu dira, harremanak egonkortzeko hortan, aipatu dituzun muga guztien gainetik, globalizazioaren aroan gira, euroa dugu, iduri luke gauzak errestu beharko liratekela. Nik ikerketarik ez dut egin, orduan lehen ez dakit nola zen. Eta ez dut ezautu Europako batasuna etzen garaia, enukaintza da. Eta euroa baino lehenagokoa ere ez dut anitz ezautu. Sortu aintzanetik. Bai, ninduan nolako zelatzen. Uste logikoki erresten duela guk fakturak egiten baditugu bai, ez dakit, handiko ona edo, eurotan da, ez da dirua trukatu beharrik, bezarentzat ere gauzak sinplea dira, eta egiazki ez da guk ez dugu bate arazorik eta gu enpresa txipia gara. Pentsa handientzat zoin erresa den nire ustez Europan ere saltzea. Alde hortatik ez dut ikusten ere nik uste dut horrek laguntzena lukela. Zerbait gehitu nahi duzun elkarlan proposamen edo pista batzuk badituzun buruan nola egonkortu gure arteko harremanak? Nik uste dut, ez nuke ilunegi izan nahi, baina izbat ez duzu aipatu ostian, nik uste dut harremanak izateko, egiazko harremanak izateko interesa behar dela. Eta egia erran, adibidez, hegoaldeak ze interes du iparraldearekin harreman ekonomikoak izateko. Nik uste behar dela
honesta izan eta interes handirik ez. Orduan ikuste egualerentzat izan liteken interes bakarra dela behar bada, frantsesaren bidez edo Frantziako merkatua zabal litekela. Eta uste dut hemengo enpresa batzuek hori ikuste dutela. Nik hori dut hola ikusten interes handiena. Hegoaldetik iparraldeari begira. Iparraldeak aldiz hegoaldearekin ikuste badu interes handiagoa. Alde batetik euskaldun segitu nahi badugu beharko ditugu harremanak hegoaldeekin, orduan zentzu hortan ikustu gazteek izan dezaketela interesa. Eta ere hegoaldeak badu, eta bereziki Gipuzkoak adibidez, iparraldeak ez duen indar ekonomikoa. Hemen deitzen dituzu horiek enpresa traktoreak, hemengo Irizar, eta KAF, eta Anpo, eta horiek denak. Eta iparraldetik ikusiz, enpresentzat interesgarri da olako enpresak, horiek sor dezaketelako dinamika ekonomiko bat. Orduan ikustut iparraldeak bai baduela interesa hegoaldeekin lan egiteko. Zer egin? Ez dakit. Nik uste dut oraindik ez dela harremanak gutxi diela, posible diela, eskuin eta ezker mintzatzen nizanean gauza hauetaz uste dut iparraldean ere ikusten dela izan litekela interes bat, eta hola, baina egiazki gauza horiek ez dira hasi. Izan dira entsegu batzuk harremanak sortzeko ikasleen artean, eta hola, ikusten da badela interes bat, baina egiazki ez dugu oraindik ez da egiazki luzarako biderik sortu. Eta ez dakit oraingo bakizue iparraldean Euskal Elkargo berri hori sortu dela, ez dakit hori gehi elkarte batzuek egin dezaketen agentzia bat, bulego bat laguntzeko gazten mugikortasuna. Eta hori? Ongi da mil esker Erik, eta orain hitza Aineri emanen diogu. Ainek, posibilitate politiko ez, harreman politiko ez eta instituzionalez emango dizkigu argibideak. Akitaniako kontseiluko ordezkaria da eta euroeskualdea eta gai horiek lantzen ditu hautetsi gisa eta nik galdegin nahi diot zein diren gaur egun tresna instituzionalak Euskal Herria egituratzeko bidean, Euskal Herriari kohesioa emateko bidean eta ze aukera ditugun ezagutzen ez ditugunak eta ze aukera ez dagoen, noraino badiren aukerak eta nondik gora azten gehiago aukerarik, ez? Bai, lehenik ez dut xamar eta errikebezuen guti egin nahi, niretzat ere aitortu ez dut hori hitza erabiliko, baina zinez bihotzeko plazer bat da hemen izaitea berriz. Egiazki. Liarnik erranduen bezala, ekimen hau kasi-kasieratik bultzatzeko taldean nintzen. Azken 5 urte hauetan erran horazpait urrundu naiz, beste autu batzurengatik. Eta bizitza funtsean autuz betea da. Zerbait autatzen delarik bestea uzten da. Ez du horrek entzen beti iparregoa ekimena buru bihotzean dutala. Eta nolazpait ene lehen herria, ene sorterria eta bizina izen herria balima da, bigarrena nolazpait segurniz nire bihotzean segura dela. Eta gelitzen dela. Hori alde batetik. Enuen uste, enuen sekula erranen, 2017an berriz etorriko nintzela segurarat, janik bi aldiz parte hartu dut. Iparregoeko debateetan, hemen, mailean gibelean. Orduan nintzelako Ipar Euskal Herriko ezkerreko abertzalen mugimenduan engeiatua. Hainbat urtez, bai abertzalen batasunean, baita Euskal Herrien baien okan ditut ardurak. Zuzendaritza postuetan ibili naiz, bozera maile ere ibili naiz. Noazpait 2012 arte, 2012an gertatu zen bai abertzalen batasunean
baita ere EH Baien debate estrategiko bat, bereziki hauteskunde estrategiari buruz. Kongresu bat izan zen, eta hor erabakiak hartu ziren. Ni nintzen korriente batean, nun defendiatzen ginuen guk. Jakin behar da ere, Ipar Euskal Herriko hauteskunde moldea edo mota akuntez berdina dela hemendik. Hemen duzue itzuli bakarrikoa eta proporzional osoa. Han gertatzen da dela, nola gamera da hori, molde majoritarioa edo, eta bi itzulitan. Eta guk, bai Abertzale Batasunean, bai EH Baien, autua egin ginuen, lehen estea hauteskunden bigarren itzulean akordio politikoak ezkerretik abertzaleak ez ziren batzuekin. Nazpait, podere gunetarato biltzeko eta merkatu parteak, karotxen artean erranda, irabazteko. Kongresu bat izan zen, galdu egin ginuen estrategikoki debate hori, eta ondorioz, ni urrundu nintzen politikako lehen mailatik, eta ondotik, 3 urtez, buruta belarri lan egin dut Euskal Herriko Laborantza Ganbaran, agian batzuek ezagutzen duzue, Nafarroa Bereko Ainitza Monjolo zen kokatzen dena, eta hor 3 urtez ari izan naiz, politikatik urrunduta, baina nolazbait ere lan politikoa eginez, Ipar Euskal Herriko Laborantza iraunkor baten alde. 3 urte eta gero, beraz 2015ean, Frantses Estatuan gertatu dira han deitzen diren eskualdeetako hauteskundeak, eta hauteskunde horiek direla eta zerrenda bat hurbildu zen nire gana, eta beste sindikalista, langile sindikalista baten ganat. Zerrenda hori zen Alderdi Sozialista eta Ezker Anitzak osatutako zerrenda bat, eta zerrendan erabaki zuten lehen postuetan, beraz hautatzeko postuetan 2 leku eskaintzea, alde batetik laborantza munduko sindikalista eta abertzale mugimendutik hurbiltzen gure bateri, niri, eta bigarren postu bat ere, beraz, Biarno aldeko CGT sindikatuko ezkerreko sindikalista komunista bateri. Ara, beraz, autu bat egin behar nuen, baldintza batzu pausatu nituen, adostu nituen zerrenda horrekin akordio batzu noski, baina nire desakordio batzu, eta beraz, desakordio horiek adosturik, uzten zidaten ere desakordio hortaz mintzatzeko molde librea hautatua izan eta gero ere. Beraz, zergatik egin nuen berriz politikarat itzultzeko autu hori, nolazbait nire gogoan izan zen, justuki aintzineko 30 urte luzeetan pilatutako eta metatutako esperientzia ezkerreko eta militante hori parlamentari kargu batean ematea, eta segida bat bezala, hari bat ez haustea, eta esperientzia hori nolazbait praktikan jartzea lan instituzional batean. Agian hemen badira batzuk ere parlamentario da hautetxe direnak, badakiz zer den lan hori, aski agotza zen eretzat, baina senditzen nuen, banuela bertutea eta nahikariaren nolazbait, lan hortan ere betiko ene ikuspegia ezkerrikoa eta abertzalea aintzinean amatea, eta agian ekimenen eta dosiren konkretuan ere izaitea. Nolazbait ere, asmoa nuen lan instituzional bateri lotzea herri mugimenduen sinergia hori, indar hori, eta bietarik bat egitea, nolazbait nire eskualdearen alde, Ipar Euskal Herriaren alde. Aurreratzea dosieretan, ekimenetan, eta behaz hor sartu naiz, bereziki behaz ekatu duen bezala enekok, hainbat karguren artean. Ez dakit agian egitura aski ez ezaguna da, edo ez da ezaguna, hasi da pixkat agian ezagutzen da Euro-Euskaldea. Euro-Euskaldea da Europar erakunde bat, hasieran 2 instituzio mailek osatu dutena, Akitania Berria eta EAeko
Jaurlaritza edo gobernuak. Hori joan den urtea arte, joan den urtean lotu da ere Euro-Euskalde hori Nafarroa, jakin badakizue Nafarroan aldaketa politikoa zorionekoa erratu dela orain kasi bi urte. Eta beraz, Uxue Barkosen gobernuak eta bere komponente guziekin erabaki dute Euro-Euskalde hortan sartzea. Beraz, orain gaur egun gira beraz 3 aktore Euro-Euskalde hortan, betiko EAeko gobernua, Nafar gobernua eta Akitania Berriko parlamentua. Eta hor, bakoitzak emaiten du €1.000.000 intzinkondu, eta diru hortaz aparte ere, kudeatzen dugu ere, Europatik etortzen den hainbat diru zama. Nolazpait erraiten alda ondorioz, ikusita konfigurazioa zer den Euro-Euskalde horrena, Euskal Herria bere osotasunean, eta lurralde mailan, Euskal Herri osoa kokatzen dela Euro-Euskalde hortan. Eta hori, nire ustez, nire ikuspegi abertzaletik gauza garrantzitsua da. Horrek ahalbidetzen du ere, nolazpait, egitura horrek emaiten dituen ahalmenekin, agian pentsatuko dute batzuk sasi egitura bat dela ere, eta egia da. Egia da, abertzale gisa ez gaituela asetzen, gure helburuak bestelakoak direlako, baina uste dut ez dugula zain egon behar herri hau subiranoa izaiten edo independentea izaiten, gure aferak eta gure instituzioak tarteko horiek eskutan hartzeko, eta bertan hor, nolazpait podere guneetara heltzeko, podere guneetarat heltzearekin betan baita agian podere hori, kapotxen artean, molde egokian baliatzen, herri hau suspertzeko, eta herri uni beharrezkoak diren ere hainbat proiektu, izan diten kultur mailakoak, ekonomikoak, eta beste sustatzeko eta gauzatzeko eta dirustatzeko ere. Jakin badakizue, proiektu bat munduko ederrena izan ikan ere, dirurik ez badu gauzatzeko, gelditzen da, nazpait basa mortu batean. Lan instituzionalak ahalbidetzen du hori guzia, nolazpait agian iparra egoa ekimenak ere baduke, hori begira bere lekoa, Europar proiektu gisa ere bere bidea egiteko agian Euro-Euskaldearen bitartez, hori guziak ikusi behar dira, nire ustez. Euro-Euskaldearen printzipioa da, partaide diren 3 kide horietarik aurkitu behar da bat Akitania Berrikoa, erabitu iparraldekoa, beste bat EAekoa eta beste bat Nafarrokoa. 3 aurkitu behar dira 3 nahikaria astapenetik, errikek errandona egia handia da, urbiltzeko eta elkarren artean lan egiteko herri ikuspegi batetik, instituzional maila ez aski, dena abiatzen da nahikari personalatik edo nahikari kolektibotik, baina herritik eta herri mugimenduetatik. Lan instituzionala nik hastekola ikusten dut, hazten da eta osatzen da azpitik, herri mugimenduetik. Herri xumetik, herri langiletik, eguneroko herritik. Abiatuz iparraldeko errealitatetik, EAetik eta Nafarroatik. Jakin badakigu errealitateak oso ezberdinak direla. Beraz, aurkitu behar dira 3 eremu aktore berdintsuak, ikuspegi berdinarekin, eta gero ekimena bat egiten da Euro-Euskaldean, eta horren bitartez, 3 proiektu horiek bat bilakatzen dira, bat bilakatzen da, eta horrek ahalbidetzen du, beraz, Euro-Euskaldearen dirua eta Europako dirua ere lortzea, eta molde hortan ekimenak bultzatzea, eta herri mailako egiturak azkartzea ere, eta bereziki proiektuak ekimenak bultzatzea. 2 etxemploa aipatuko ditut, mementu honetan berean ari girenak lantzen, agian denek entzun duzue Baigorriko etxauzia gazteluaren proiektua, Baigorriko herriko etxeak eta etxauzia elkarteak badute asmoa salgai den
gaztelu zahar hori, eder hori erosteko, bertan eraikitzeko mundu osoko euskal diasporaren etxea. Hortan ari gira konkretuan azken demora hauetan, aipatu dutan printzipio horretatik abiatuta, proiektu hori dago iparraldean. Falta dugu ari gira bilatzen orain bide lagunak, proiektu berdintsuak, edo bat Nafarroan, eta beste bat EAN, proiektu hori hiru horiek bat egiteko, eta gero proiektu bakar hori osatzeko Euroeskualdean, gero diru laguntzak eta diru publikoa lortzeko, bai hemendik, baita ere Europatik. Hori alde batetik, beste adibide sinpleat, Baigorritik hurbil, agian Samarrak ere zautzen du, deitzen da Kintoan barna, badakizu Kintoa dela Nafarroa berea eta Nafarroako mugain artean eremu berezi bat, estatus politiko berezi batekin, eta hor, Kintoan barna osatzen dute, Baigorriko, Bailardako lau herriko etxeek, Baigorrikoak, Aldudekoak, Urepelekoak, Bankakoak eta bat falta dut. Eta behaz, eta bestaldetik behaz, hor, badago, badira bi baiara, Eugikoa eta Erronkarikoa. Erribarrekoa. Eta hor, ari gira ere, nolazpait proiektuat sakontzen, nolazpait mendiko politika kudeatzeko amankomunean, badibidez, oinezkoen mendiko ibilaldiak eta pistak antolatzeko, turismo iraunkor zerbait ere bultzatzeko gune hortan, baina beste aktivitate batzuren osagai gisa. Ez, agian batzu nahi dukuten bezala turismoa lehenetsi eta soilik indar ekonomiko gisa turismoa bultzatu. Guk turismoari ez diogu ez egiten, baina turismo kontrolatua eta beste zerbaiten ondoan. Hori ari gira lantzen. Euskararen erabiltze sistematikoaren nahi dugu bultzatu proiektu horien bitartez hiru bailara horietan. Erabiltze sistematikoa bizitza pribatuan, baina ere bizitza publikoan. Eta hor ari gira ere lantzen, eta hori sartzen daren noazpait ene filosofia hortan, bizikilan konkretua eta edera ari gira ere maiten, bai Baigorriko etxauziarekin, baita ere Kintoan barna ekimen horrekin, eta hor, esprekto politiko biziki zabal batetan, ikusita badira UPR-eko jendeak badira sozialistak, badira gero baiko batzuk, frantses sozialistak ere bai, EH Bilduko hainbat ziguruzita parlamentari ere bai, eta hor ikusten da, noazpait konkretuan eta egunerokoan, proiektu eraginkor batzuren inguruan, esprekto politiko ezberdinak ahal direla lotu, ahal direla debate kontraileak izan, hori gauza normala da, baina puntaren puntan proiektuak gauzatzen direla, kontsentsusaren bidez, hori gauza importanta delako eren, nire ustez, bizitza politikoan eta bizian oroak. Beste asmoa eta ipatzekotan, badugu ere asmoa Euroeskualdean, denek badakizue, Europar mailan badela gazte ikasleentzat Erasmus ekimena edo programa. Asmoa dugu Euroeskualdeuntan, hemendik 5 urterat, Euskal Herri barneko Erasmus bat bultzatzea. Agian justuki Euskal Herri mailako truketa eskaz delako ere gazte ikasleen artean, eta badirelako pista batzuk lantzeko. Eta beraz, asmoa dugu hemendik 5 urterat Euskal Erasmus bat bultzatzeko. Gero, erakunde edo instituzio publiko edo politikoek ezin dute denak kudeatu. Hori gauza argia da, ez dute denak kudeatu politika publiko arloan, nahiz eta agian pentsatzen duten aldutela. Gehiegitan agian batzuk pentsatzen aldute guk denak kudeatzen dugu, guk dugu hauteskundeek emandako indarra, eta ahal dugu denak kudeatu instituzional arlotik.
ez da bat ere gure ikusteko moldea ez da nerea, eta ez da ere eskualdekoa. Ekimenak eta proiektuak edo zoin mailakoak izanen ikan ere, ez dira eraginkorrak izaten ahal, ez badira tokitik, ez badira eskualdetik, ez badira lurralde jakin batetik, eta ez badira nahikeri finko batetik pentsatuak lehenik, ez badira landuak eta ez badira hasiak. Ustez, politikaren kombinazioa hori da ere. Eta politikak berriz bere letra nobleak aurkitzeko, hola funtzionatu behar duke. Bai Nafarroan, bai EAN, eta baita iparraldean ere. Erranezake, soilik, gero bakarrik ere, herri mugimenduek ezin dute dena egin, agian askotan diru publikoa ez dutelako kudeatzen, eta hortarako behaz, naturalki, lotzen delako ere kolaborazio bat, edo sinergia bat instituzioekin. Diru publikoa haie dutelako kudeatzen, behintzat, Akitania berrian eta Ipar Euskal Herrian nola funtzionatzen da. Behaz, hor gertatzen da ere, soilik instituzioatik bultzatzen da laguntza teknikoa, batzutan juridikoa, justuki ekimenaren ontzeko, hobetzeko eta puntaraino eramiteko. Behaz, hor gertatzen da ere, nire ustez, eta nikotan sinesten dut, egiazko osagarritasun bat, herri ekimena eta instituzione edo ordezkaritza politiko baten artean. Nolazpait, konfiantza ere lortzen da, elkarren arteko konfiantza zerbait, konfiantza hori mail ezberdinetakoa izaten bada ere. Beraz, politika, nire ustez, ekinbide politiko zerbait noblea bezala ikusi behar da. Politikan behar da sinetxi, nire ustez. Politika ez delako ere beti egunerokoan alderdi politiko ezberdinen arteko taktika edo estrategia batzutan beharrezkoak, beste batzutan antzuak. Politika ere zerbait da, agian ezberdinek elgarren artean aman komunean izaten alduten proiektuen ingurua. Hasten gira proiektua sakontzen, bakoitzak bere argumentazioa badu, eta normal da eta main gaineratzen du. Ohartu naiz, hainizetan, ez beti, hainizetan, abertzaleak, alderaktan izan ezkerrekoak edo eskuinekoak, abertzale ikuspegia dutenek, kasik beti, kakotxen artean, inposatzen dutela beren iritzi hori, bestei begira. Eta horretan, ustez, esplikazioa aski simplea bada. Herri hontan, Euskal Herrian, abertzaleak bakarrik dugulako herri ikuspegi bat. Besteek, agian hemen ere berdin da, besteek funtzionatzen dute hasteko Pariseri begira, Frantziari begira, batzutan Akitania berrire begira, beran Euskal Herrikoak dira, beran ez dute nolazpait herri ikuspegi hori. Eta hortan badugu neustez animelako kristoen abantaila, eta argumentuaren indarraz, noski ez da ibili behar tema txuki edo argumentu faltsekin, argumentu onak bidezkoak bidegarik eta kemen txuki defendiatuak. Hainizetan, nahiz eta gehiengo matematikoa ez izan maiaren inguruan, lortzen da gauzen haintzina eramaiten gure ikuspegitik. Eta hori da ere, nolazpait politikaren txarma, edo, nik ez dakit herri hau zer bilakatu izan entzen abertzalerik gabe. Eta ere ezkerreko ikuspegitik, niretzat biak ezin betira banandu. Era lehenik niz ezkerrekoa abertzale izan entzin. Beran biak elgar osatzen dute. Ezkerrekoa izaitea delako ere balore internazionala eta ezkerreteko mundu osokoa. Ni euskaldua naiz, abertzalea naiz, baina naiz ere munduko herritar. Eta hori gauza garrantzitsua da. Azken hitz bat, behaz erran dut duela
duela gutxi behaz sartu da Nafarroko gobernua Euro-Euskaldean. Hor izaten da, karia horretat, horako ekimen potoloak, instituzionalak, protokolo hainitzekin, gauza aski pisoak dira. Beraz, 3 partaide gira, beraz, 3 ekimen potolo bat dira, bat izan zen Gasteizen duan den urtean, egin dugu hor azken berrikitan bat bordelen, eta gelditzen zaigu ere, eta horren dudan, Iruñan egitea. Hori dira, horako pasaia behar ezkoan, eta beraz, dola gutxi bordelen ginen, Nafarroaren bigarren sartzea ospatzeko, eta han behaz elkartu eta mintzatu gira, adibidez, mahi baten inguruan gertatu gira bazkaltzen, Maialen Iriarte, Inigo Urkullu, Mathieu Berger da, behaz, Frantses Alderdi Sozialistakoa, Baionakoa, Uxue Barkos, ni eta Josu Joristi, EH Bilduko eurodiputatua. Eta azken hitza bezala ipatuko dut Josu Joristik, Josu Joristi ezautzen gira, ni izan aintzin parlamentari eta bera europarlamentari izan aintzin, ezagutzen nuen. Eta Josuk gauza bat errandata, aski xiperea, beran errandata, handi, batzutan ez diau lortzen lan instituzionalean urratsak, eraginkorrak eta agerikoak izaitea herritarrentzat. Beste batzutan bai aldiz, egun ez nauk bat ere mutzen eben izaitea, Euskaldun eta Europar gisa, geroa finkatu behar diau Europar mailako Euro-Euskaldeekin, Euro-Euskaldea hau bezalakoekin, hau duk gurea, Euskal Herria duelako iparraugatza eta bihotz gisa. Eta barne untarik ere eraiki behar diau herria, gure herria, sutsuki, humilki, demokratikoki, kontsensua lortuz eta bertuta handiz. Hortarako gaituk lekuguntan ez ezagun alferik eraman bidea. Esker mila.